Arratsalde on denari, gaur kulturpilulaken baitan bertso saioa izanen dugu, berako 3 bertsolarekin, eta hemen txarkeztuko izkizut gurekin ditugu, Ekin Ezarriain, Julen Zelaieta eta Patxi Castillo. Eta bertso saio guztietan hasten den bezala, urrakin hasiko gara gure. Orduan Altsailuek? Hau ez da ohiko bertso saio bat, ez da altzateko plaza, ez da udaletxe azpiko arkupe, ez katakuko terraza. Publikoaren berorik gabe, naiz ez dirudin erraza, hitzekin jolas dezagun eta momentu goxo bat pasa. Naiz eta saio batzuk eginda gaurdaino, kamara aurrean beti sentitzen naiz ñaño. Baina dena ezenez ilun edo laino, beran kulturpilulek zelbien zetamaino. Gure hitza joanen dira ahoz aho baino, gauden lekutik zuen pantailetaraino. Pilula batez arindu nahian, egungo birus krudela, txoko batean klik egin eta agertu gara horrela, gai hartzaile eta bertsolariak, ohikoa ez den bezala, arratsaldeko minutu batzuz, arinduaz aldela, beraz eroso eseri eta gozatu dezazuela. Saioa hasteko Ekin eta Patxi urbildu? Zuek die, 2 hilabete daramatzazu zuk Ekina etxetik ikasten, eta zuk Patxi etxetik lanean. 2 hilabete 60 egun baino gehiago. Nolako izan da denbora, ze ikasi duzu eta ze ez duzu ikasi? Bi hilabete joan zaizkigu, nire ustez 2 urte kasi. Teleklaseak egin ditugu, giro hortan gara hasi, ta edukiak ezin barnera, ezin lasaitasun hazin, ta okerrena da uste dudala, ez dudala deus ikasi. Egoera hau arraroa da, baina ez da gure kulpa.
Niere lanean nago etxetik, egoerak behartuta, mila zailtasun topatu ditut, hori ezin dugu uka, nabaritu dut ontara ere, ez gaudela prestatuta. Itxialdian sartu zitzaigun, bai mundua eta bai bera, ta egoera oker honetan egin beharrez aurrera. Aurkitu gara lanin ikasten, eta guztia gainbera, eta zupatxi okerragoa izango da itzulera. Itzulera ere, zaila izango da, abiatuz atakean, segurtasuna bermatu behar da, ta ez utzi apartean, mila distantzi esku garbitze, eta denak bapatean, zoriontsu naiz momentu hontan, kutsatuen naizen artean. Etzara erituta hori ona da, saiestuta atakea. Ta tokatzen da alden neurrian, aintzinera ekitea. Ez zaiteke xazuri heldu zaizu, oraintxe uda partea. Erran zaidazu nola eginen dut nik selektibitatea. Azterketekin pentsatze hutsak, haze nolako trantzea. Bide hortatik segitu behar zen, ona da gogoratzea. Agintariak nonbait badaude, behar dute hausnartzea, irten bide bat izan liteke, irailera pasatzea. Etorri ekin eta Jolan? Zuek biak berako besta batzordeko kideak zarete. Egontzate bilabete bildu gabe, eta gaur duzu lehen bilera telematikoa. Nolako bestak izanen dira urtengoak? Proposamena bidaltzeko eskatu dizuet. Birusa saldu zen martxoan ta, gure amets denak eten. Orain bestetan pentsatzen hasi, behar alakoren baten. Galdetzen dute berako bestak, ze bestak nahi genituzken,
baina lehenbizi erran beharko, ea ospatu litezken, ea ospatu litezken. Bildu behartzela pentsatu genuen, 2 hilabeteren bueltan, ta holaxe gaude online bileran, ta sigara berriketan. Egingo dira, egin behar dira, baina momentu honetan, hortan baino nik burua daukat, pantailan duzun kopetan, pantailan duzun kopetan. Nere kopeta hola dagota, utzazu atxedenean, hemen baikaude herriko bestak antolatzeko planean. Jendetzarikan ez dela behar, targatik azken finean, txupinazoa bota beharko da udaletxe barrenean, udaletxe barrenean. Ez dugu agitz ongi ikusten, gure herriko besten planta, ordenagailuz bilera ez da, serioze azezarata. Ni jadasi naiz pixkat erretzen, eta banago marmarkan, bildu gaitezen 10 pertsona baino gutxigo garatan, baino gutxigo garatan. Orduan meza manten daiteke, edo saiatu tira, tiro platoa eta olakoak ere aire librean dira, ta dantzarien aldetik berriz kendu beharko kale jira, tarina dantza bezate 2 metroko distantzira, 2 metroko distantzira. Orain erranik egitaraua, ez duzu hain onatira, nik nahiago dut ilegal eta gauz txar okerrei begira. Kanpoko denak etor daitezen, bestandiari segida, zerriko bestak herrikoekin horreinen onak ez dira, horreinen onak ez dira. Hurbildu hain patxikailan. Zu Julen aldatu, berako garen nagusian bizi zara. Atzo zure urtebetetzea izan zen, eta horra hartu zitzaizun patxi, herriko udaltzaina, kotxean Kasianoren zorionak zuri volumen altuan paratuta. Hor dabil jo eta nikan ez da isildu, kateri barko zara bako ira duzer. Vale.
Urteak betetzeko ja baziren hainbat, nola gogoratuaz gaur gabiltzan zenbat, ateri zaitez benga zure etxetikat, kotxeko bateria soberan baitaukat, kotxeko bateria soberan baitaukat. Kotxeko bateria zuretzat mesede, estegaran bueltaka zabiltzala fede, musika eta argi gorri urdin ta berde, jasimeldu dituzu platanoak ere, jasimeldu dituzu platanoak ere. Saio polit bat nahi nun, eguna tarteko, antolatu genezan zerbait perfecto, euskal abesti bat da, hemen ipintzeko, jarriko dut berriro urte bakoitzeko, jarriko dut berriro urte bakoitzeko. Ba, zure ideia hori arren erretira, etorri zara nere urteen arira, kanta berdinarekin tira eta tira, jalesak aldean enteratu dira, jalesak aldean enteratu dira. Nola ibili naizen ateri asmotan, zu ateitzeko ere genbiltzan borrokan, balkoi hortan zaudela eta leku hortan, emantzazu eskertza bai baina bertxotan, emantzazu eskertza bai baina bertxotan. Ba ezen naiz hasiko hemendik kantari, uste duzu zarela herriko gidari, baina isuna jartzeko ibil zaitez adi, igual deituko diot guardia zibilari, igual deituko diot guardia zibilari. Altxagoaren hiruek? Bueno, azken egunetan, beran, kalian buelta bat eman dunak, presentzia arrotz bat sentituko duzu. Armadarena. Zuek ere ikusi duzuet? Egun hauetan hor dabiltz, herritik jira ta bira,
lau bider lau berde batzuk, militarrak omen tira. Kotxe horiek ikusi eta nere barruan kupida. Pelikuletan bezala baita, baina egitazkoak dira. Hasieran pentsatu arren, zer ote du honek txarrik. Dozena bat baditugu, ez dago soil bat bakarrik. Hemen gulasai bizi garata, ez badaukagu liskarrik. Orduan zertan daude herrian, ez dugu haien beharrik. Azken egunetan beran, kale zabal, kale mehar, indar okupatzaiekin, dena zikin, dena gedar. Beti erranen dut ta... Aintzan segitzen nola zen. Berriz bale. Bai, egitu minutu aforez? Denbora, egitu. 26. Hogeita zen nire guztu barra da ere. Bai, ere guztua da. Ez da nire egitek ez. Orduan bakarra du, Bai. Ez, nik uste. Zera zentrata, Ez du nina ziren. Azken egunetan beran, kale zabal, kale mehar, indar okupatzaiekin, dena zikin, dena gedar. Beti erran dut ta erranen dut arro urteetan zehar. Etzatuztegu gure herrian naita, etzatuztegu behar. Ibardinen muga omen, aspaldi egon gabe bertan, zabalik nahi genuketa, langileak ere bentetan. Gobernuari erran nahi diot, ze komeni den benetan. Osasunean ipini sosa eta ez militaretan. Osasunaren dirua, hortan ez aldute sartu. Hemen militar guztiek herria baitute hartu. Azken ohar bat ikusi ondotik, hau nahi nuke gomendatu. Etorri dira joan daikezela, ta ez daikezela bueltatu. Dena dute represio, dena... Lasai. Zer minutu da? 28 berrogei. Bale, ya está. Gustura eginen nieke oieri orain ez dula, dena dute represio, dena indar eta burla. Militar denen aurka egin behar da ta ez antzi sekula. Oroizazue kuartela ere gure ondoan.
Guain badarkaritzeko, herri Julen? Zu Julen, berako zarren egoitzan bizi den 80-81 urte inguruko artautxi bat zara. 2 hilabete daramatzazu bertatik ateri gabe, gustura zaude bino, falta matatzen duzu zure biloren musuak besarta beraiekin egokin. Bi hilabete hemen sartuak, bi dira dagoeneko, amekan neurri denak jarriak, albada ez gaixotzeko. Anaiarrebik ez da etortzen, iloba senitarteko, lehen ere sarri ez ziren eta orain birusa tarteko, legez badute aitzakion bat bisitan ez etortzeko, bisitan ez etortzeko. Hau pasatzean gogoratzea igual detalle txukuna, galdetu ezkero izango duten igandik zer erantzuna. Hemengoengan ipini dute hainer erantzunkizuna, denek diote importantena orain dela osasuna, baina osasuna inbertzekoa ez ote da maitasuna, ez ote da maitasuna. Pentsatzen hasiz, naizta egin ezin dudan erabaki. Hemen egunak luzeak dira, baina gozatzeko aski. Irmak soinua jotzen du eta guk dantza egin ausarki, ta zaintzaileek ere zenimo bihotzoneko izaki. Pentsatzen jarri eta agian hemen ere nago gaizki, hemen ere nago gaizki. Guain urbildu ikin eta patxi. Zuek,
bikote hasi berria zarete. Konfinamendua ezarri zenean, 15 egunerako zela pentsatuta erabaki zenuten patxinetxera joatea biek. Sartu dire 60 egun eta patxi ikaragarri konten dago, inoiz baino enamoratua. Ekina desiatzen dago berriz bere etxera bueltatzeko. Bi hilabete dira hainbertze etekin, nahiko gozatzen nabil maitasunarekin. Kontu bat pentsatu dut behar diot ekin, bizitzera joatea baina elkarrekin. Bizitzera joatea baina elkarrekin. Lehen genion gurea genula betiko, nila da nekatu naiz pentsatu dut kito, behintzat balio izan dit diot nirekiko. Jakiteko ez garela batera biziko, jakiteko ez garela batera biziko. Abudo bota duzu baitzara ausartu, baina gian ez duzu nahikoa hausnartu. Lehen fasean gaude, beraz konturatu. Paseotxo bat eman eta haizea hartu. Paseotxo bat eman eta haizea hartu. Baita enaiz itzuliko jakintzazu dira, jada galdu baituzu lehen zenundiz dira, ez altzara jabetu jopatxi begira, zaintza lanak banatu egin behar dira, zaintza lanak banatu egin behar dira. Ulertzen dut zaudela, orain erdi izu, baina kontua bertze aldetik begizu. Elkar zaindu dezagun ta ongi dakizu. Zuk ni zaindu nazazu eta gero nik zu. Zuk ni zaindu nazazu eta gero nik zu. Baina enauzu zaintzen ta da nobedade, bakarrik sentitu naiz alderikan alde, ta zerrizar bat zara jakizu alare, 6 egun zara dutxan sartu gabe, 6 egun zara dutxan sartu gabe. Baina, altxatu iruek? Bueno, zuek, berako 3 mendi ezagun edo emblematikonak zarete. Zuekin Emantele, Jula Larun eta Patxi Santa Barbara. Nolakoak izan dire azkeneko 2 aste hauek bereziki? Azken egun hauetan bakarrik egona naiz ni kompleto,
Eskerrak talde on bat hor dago nire izena mantentzeko. Nigana ez da inor etorri, baina onurak begira. Demora hontan falta zirenak pinu denak hasi dira. Banik nire izena mantentzeko kontua ikusten dut urrun. Hegoaldekoentzat larun bai naiz, ta iparraldean naiz larrun. Antzan ere magala inore, ez du atsegin ta begiko, baina errexara eguldiari errua bota ta listo. Zuek apian maratoi hortan, egon behar zenuten lanean, protagonismo pixkat banuen lehen omendi egonean. Jobanik joan den aste buruan, nere burua trantzeko. Jende sobera sumatu nuen, dendak itxik egoteko. Etor zaitezte nigana benga, hurbildu zaitez laguna. Ederra naiz ta noski nien naiz hauek bezain ezaguna. Behin pentsatuta herritarrentzat hementxe daukat trukoa. Larunen gizan hurbil nago da herritarren gertukoa. Herritarren gertuko zareten, baina hori da betikoa. Hurbiltasuna duzue baina, ni naiz gailur mitikoa. Eta ja bukaerara aiatu gara, orduan altxatu berriz ere dena, bukaerako agurrana eskatuko dizugu. Naizta gaurkoan urrundu, xamar egon gu lau buru. Bukatu da zea puru, normaltasunik itzultzen bada, egon zaitezte seguru. Herriko bestak ez izan arren, ospatu beharko dugu. Ospatu beharko dugu. Saio motxa egin du naiz ta txalorik gabe. Ez da hain gaizki egon, ez da izan horren grabe. Gaurkoz nahikoa baina hurrengo batin alaren, ea ikusten garen ta albada parez pare. Ea ikusten garen ta albada parez pare. Saioa joan zaigu, goxota suabe, naiz txalo batzuk faltan, sumatu alare.
Guzuek ikusteko irrikitan gaude, gero plazan bilduaz kulturaren alde. Bertsoa ez da berdina publikorik gabe. Bertsoa ez da berdina publikorik gabe. Mila esker pantaila mertzaldin egon zaten guztiei, eta bueno, urrengo elkarri ikusten dugunin parez pare.